Peio eta biok Erronkariko kuadrilla batekoa gara, txikitatik ezagunak, eta parranda giroan batez ere Baiaran, eta Iruñara jisten garenean, txosnetan, eta giro euskaldunean uste batez ere mugitzen garela. Aldezarreko taberna mitikoetan, esango dugu. Iñakitani ere gara txikitatik lagunak Katarrabiakoak. Eta juergan ibiltzen garenean izaten da txosna giroan, herriko jaietan, eta hauek komentatu duten bezala ere Aldezarrean, taberna mitikoetan, nik uste horretan kointziditzen dugula. De hecho, elkar ikusten dugu, juergan ateratzen garenean. Juergan edo botatzen gobenean ostiral batean nik uste dut euskara gehiago entzun daitekeela, ze gure giro edo formalean gaude, kuadrillarekin eta saiatzen gara euskaraz hitz egiten, ez? Eta gero, goizteko lauetan ebiez larun batean, mozko arrazo dela, agian hori gutxiago. Behintzat gure kuadrillan sentitzen dugula, ardura hori dugula, eta igual aste tarte elkar ikusten dugunean pote bat hartzen lasai, izaten dugula behintzat txipa jarrita euskaraz hitz egiteko. Eta, mantentzean ikuste errazagoa dela. Hori gertatzen zaiguna da, batzutan, ohituta gaudela normalean gure artean euskaraz egitera, baina elkartzen zarenean beste norbaitekin edo, agian ohitura falta hori ez duzula. Eta erderara pasatzen zarela automatiko. Adibidez, nire Iruñeko lagunek ez dakit euskaraz edo oso gutxi dakite, eta orduan parranda da niretzat iaian aukera bakarra euskaraz hitz egiteko. Erronkariko lagunekin egoten naizenean, hitz egiten dut euskaraz. Askotan, norekin nagoen araberan, erronkariko batzuk dakite, baina beste batzuk ez, orduan baita ere aldatzen da asko. Bai musikarengatik, bai eskatzeko momentuan erraztasun gehiago dituzu, azkenan zerbitzariak eta ere euskaraz badakite, eta gero ateatzen zarenean tabernetara agian saiatzen zara, baina guztietan ez duzu olako erraztasunik izango. Ze egia da, euskaldunak ez diren giro horietan mugitzen zarenean, nik uste, aukera dago tabernariak euskaraz jakiteko. Izan daiteke berak euskara jakitea. Baino, bai dugula nik uste behintzat Iruñe herrian pixkat konplexua haiei euskaraz zuzentzeko. Eta egia da, giro euskaldunetan edo musika euskaraz baldin badagoia, badakizu jendea prest dagoela hizkuntz hori entzutera, eta nik uste Iruñe herrian horrek markatzen duela ezberdintasun handi bat. Eta egia da baita, ez baduzu lekuren bat euskaraz hitz egiten dena, hori joango da azten, eta juergak ematen du aukera hori, zure lagunekin, zure lanean edo etxean ez baduzu aukera hori, juergan hitz egiteko lagunekin edo ezagunekin. Ohitura falta eta lotxak dituzten jende hori askatzeko. Guztiok dugula debate hori, 2 segunduko debatetxo hori, justu eskatu behar duzunean, ea hizkuntzetan bota, giro euskaldun batera ateratzen zarenean, azkenean hori sarrek ematen du aukera harremanak egiteko. Eta harreman horiek, euskaraz sortzen baldin badituzu giro horietan sortu direlako harreman horiek, lagunarteko harreman horiek, gero behintzat ez daukazu hori. Bai. Nik uste dut oso garrantzitsua dela horrelako espazioak edukitzea. Esan duzuna, harremanak zerotik euskaraz hasten badira, ohitura hori hartu dauzu lehendik eta erraztasun gehiago. Bai, guztiz ados.